Ez tira berotzen ez zuzendari handien, ez izardiz tira txuenen epelera. Alfombra gorria eta zine aretoak hotzik daude, beraiek gabe. Izarrak, zuzendariak, produktoreak eta kasetariak bai, baina batez ere egun hauetan Donostia zinema zalez beteriko hiria da. Eta non dauden? Bego, Joseba eta Carlos, hiru zinezale porrokatu dira. Eta 9 egunez, alokairuko apartamentu hau partekatuko dute. Ia, Billy Wilderren ura emateraino. Fotokolean ikusi genuen, eta gero limusinan sartu ginen. Dentro da limusina, no? Hau da, zeluloide maratoiak prestatzeko gunea. Goizeko 7:00 esnatu nahi sarrerak internetez erosteko. Azkenen kursalera joan naiz eta hartu egin ditut. Cineol.net izeneko webgune batean idazten dut eta egunero ahalik eta pelikula gehien ikusten dut. Sarrera bila doa, Joseba. Sí, ara, vamos a ir a presentar. Sarrerak erostera goaz, hasieran film bat ez zaizu interesgarri iruditzen, baina gero kritika onak entzunda. Luego que la crítica pues la ha puesto muy bien o digo muy buena acogida de público. Eta urtengo zinemalditik zer espero duten galdetuta. Optimista. Zabaltegirekin baikor naiz eta sekzio ofizialarekin. Sorpresa, ez dakigu zer aurkituko dugun. Encontrar. Galdera argitzeko, gure sarrera erosi eta arratsaldea zinean igarotzea besterik ez dago.